Gaur Leontxo Fulgentzioren antzekia egingo dugu. Ni Maria ditzen naiz eta Leontxo Fulgentzio eta kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Ago naiz eta antzerki honetan pinguinoa eta txoria eta arraina izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz eta antzerki honetan arraina, txoria eta pinguina izango naiz. Kaixo, ni Gabriel naiz eta antzerki honetan pinguina, arraina eta txoria izango naiz. Bazen behin Leontxo Fulgentzio izeneko lehoi bat basamortuan bizi zen. Zeberoa egiten du, joango naiz ipar polora. Eta joan zen ipar polora. Txalupa bat hartuko dut eta ipar polora joango naiz. Eta arrain batuekin topatu zen itsasoan. Kaixo, arraina, poloan nago? Poloan nago. Eskerrik asko arrainak agur. Eta polora iritsi zen eta pinguino batzuekin topatu zen. Zer zarete zuek? Gu pinguinoa gara. Nola dago ura? Probatu. Eta pinguinoa eta Leontxo Fulgentzio izoztuta geratu zen eta pinguinoak basamortura bultza zioten. Agur, Leontxo Fulgentzio! Leontxo Fulgentzio basamortura iritsi zen eta txori batzuekin topatu zen. Leontxo Fulgentzio zer egiten zuen? Poloan hotz handia egiten du. Nahiago du basamortua. Eta Leontxo Fulgentzio basamortuan gelditu zen betirako. Nahiago poloa beste poloa baino.